Bukatu da, akabo. Ligako lehen mailako futbol denboraldia bukatu da. Oier Sanjurjo, Osasunako kapitaina, egun honetan etorri. Eskerrik asko, egunon. Deskansu ederra hartuko zenuen. Bai. Azkenean badakizuenez urte zaila izan da, gogorra, eta bueno, pizka deskonektatzeko eta deskansatzeko gogokin ere. Triste, bigarren mailara goazelako? Bai, bastante triste. Ez dakit, aurten ez dugu gure lana ongi bete, eta orduan alde horretatik ezin pozik egon. Burua beste nonbait duzula, zaude orain? Bueno, beste nonbait, esan daiteke baietz, emaztea daukat ja lehertzea, ja jaioko da bigarren aurra eta hortxe gabiltza, bere esperoan. Aurrera begira, zer, proiektu sendo baten sustraiak finkatzeko ordua da? Bai, nik aurreko elkarrizketaren batean ere hori da transmititu nahi izan dudana, ez? Galdetzen diatenean, urrengo urtean bigarren mailan, helburua lehenengo mailara igotzea izan behar dela lehen bailen. Bueno, argi dago, helburu hori daukagula, ez? Lehenengo mailara bueltatzearena, baina lehen bailen baina nik uste orain momentua dela gauzak ongi egitekoak, pausu zehatzak emanez, poliki-poliki, eta gauzak ongi egitetik osasuna fuerte eta sendo bat bilakatu. Jargaitezen atzera begira eta denboraldiaren errepasoa egitea gustatuko litzaidake, Oier, ze balantze egiten duzu amaitzear den denboraldi honetaz gainetik bada ere? Bueno, egiten dudan balantzea da, eske gauza asko pasatu dira hasieratik, ez? Nik uste dut akatsak egin ditugula, bai jokalari eta bai direktiba aldetik eta entrenatzaileek ere denek, orokorrean ez dugula lehenengo mailan egoteko maila erakutsi. Eta hori izan da batez ere, Osasunak aurten transizio urte bat bete duelako. Bai aurreko urtean eta orain dela 3 ere. Aurreko jaitserarekin Osasuna nola geratu zen badakigu denok, nola hilzorian geratu zen, ez? Eta iazko igoera espres horrekin, inork ez zuenean espero, alde horretatik ekonomikoki bai eman diogula buelta, ez, egoerari, baina kirol aldetik oraindik mugak zeuden, ez, presupuesto aldetik oso mugatuak eta jasan dugu guzti hori aurten ere, ez. Orduan nik uste dut orain dela momentua stop egiteko, ekonomikoki salbatu dago kluba eta orain da momentua horregatik esaten duen lehen gauzak poliki eta ongi egiten hasteko eta erro finko batzuk jartzeko. Eskarmentu handiko futbolaria zara, urte asko daramatzazu berdegunearen gainean, 31 urte dituzu, inoiz bizi izan duzu horren denboraldi zailik, Oier? Bueno, bai eta ez, lehenengo mailan egia da hain nabarmen bigarren mailara jaistea, ez, 4 partida faltan eta hori ez dut inoiz jasan, baina zailik, bigarren mailan geundenean eta bigarren B mailarako zorian egon ginenean, hori ere zaila izan zen kriston zaila. Duela 2 urte. Hori da, orain gutxi, orduan memoria pizkat izan behar dugu ere alde horretatik. Azkeneko jardunaldietan salbatzen zelako beti Osasuna, sarritan, ez da? Bai, askotan nik, Martinek esaten zuen bezala, yo he vivido siempre en el barro, esaten zuen, hori beti larri. Dena den, aurretik ere, denboraldia hasi aurretik ikustiteken Osasunak gorriak pasatuko zituela, ez dut alarri biliko zela, ez da? Bueno, hori esaten genuen, esaten zen, baina ez dakize puntuta daño, azkenean 11 kontra gara, eta azkenean ikuste dut ere, presupuestaren historia eta justifikatzeko modu bat ere izan dela, ez? Nik uste gauzak hobe egiteko gai ginela ere eta ez dugula lortu gauza bat zela edo bestea zela. Orduko hartan, lehiakorraritzeko itxaropena behintzat izango zenuten. Zuk esaten duzun bezalaxe, 11-11aren kontra, eta itxaropena agian zuen atzetik beste 3 egotea behintzat, ez da? Bai, hori da, guk ilusioa kristona genuen, aurre denboraldian eta esaten genuen, Joan Margara
aurpegia emanez eta guk ditugun armak erakutsiz eta ikusiko dugu non jartzen gaituen lehenengo maila honek, ez? Ikusi dugu bueno, ez gaela gai izan, baina ni personalki gainera Martinekin hizketan aurre denboraldean esaten nion, Martin, baitut gogoak berriro ere demostratzeko edo erakusteko, lehenengo mailan jokatzeko maila daukadala, niretzako nahi dut hori erakutsi eta bueno, gehiago edo gutxiago, baina partido mordoa jokatu dut eta zenbait partido itxur oso samar eta beste batzutan ez hainbeste, taldearen egoera zela eta, baina alde horretatik pozik ere. Oier, hala ere, etzarete gauza izan mailari eusteko, lehen mailari eusteko, ze arrazoi daude zure ustez horren denboraldi eskatsaren atzean? Nik uste dut arrazoiak asko direla. Azteko, lehen esan dudana, harrapatu du Osasuna igoera honek transizio egoera batean, eta orokorrean denak ez gauden prestatuak lehenengo mailan lehiatzeko, ez? Denak esaten dut denak. Osasunan parte hartzen duten estamentu guztiek, bai jokalariek, bai goiko direktibakoek, entrenatzaileak, dena orokorrean ez egon prestatua eta horrek pasatu du faktura. Maila eman duten bakarrak zaleak izan dira. Hori horrepikatu dugu eta nik uste dut evidentzia bat dela, argi eta garbi utzi dute, egongaren moduan egonda, beraiek beti animatu dutela, betiko moduan, eta txalotzekoa da beti bezala, ez dut besterik esateko. Zuzendaritza ipatu duzu, gainetik bada ere, denboraldi hasieran diskurtsoa aldatu zuen zuzendaritzak, eta hori ere nabarmentzekoa da, eta nahi eta ezkotzat jo zuen lehen mailan irautea. Hori presio handi bat izan da zuentzat Oier? Nik esango nuke ezetz. Guk bagenekien zer egin bar genuen, maila mantentzeko eta ez gara gai izan, baina egia da, zela ongi ulertu ere, bidali zen mezua eta gero nola behin Enrique kaleratu zutenean nola aldatu zen mezu hori eta esan ziguten zela zuela bere biziko garrantzia lehenengo mailan segitzeak, ez? Eta alde horretatik, lasaitasun puntu bat ere ematen du, zen ikusten dugu lehenengo mailara igo ginen horrekin kluba saneatu dela, osasundu dela, eta horrek ere arro sentiarazten nau. Enrique Martin, elkarrizketa honetan, daramazkigun minutu eskasa hauetan, bizpahiru aldiz, aipatu duzu, zuretzat kolpe handia izan zen Enrique Martin Monreal kaleratzea? Nien ez hartuko erabakia ona edo txarra izan zen. Goizegi etorri zen? Nik ikustu eta kaso baietz, eta gainera denborak erakutsi du, ez dakit, ez zela oso erabaki inteligentia izan. Nik uste baietz. Baina argi dago, erabaki zutenek uste zutela hori hoberena zela momentuan taldearentzako. Alde horretatik ez dugu zalantzan jarri bar hori ere. Baina bai izan zen nola sok handia izan zen jokalarientzat, geratu ginen nola pixka bat umezurtz bezala, ulertzeko. Zen Martinekin bizipen fuerteak bizi izan ditugu urte eta egon den kasi 2 urte edo urte terdian, igoerak, azken momentuko salbazio hori, bigarren mailara jaisteko salbazio hori, eta esperientzia gogorrak eta politak, azkenean esperientzia fuerteak. Enrique Joan eta Caparrós etorri zen gero, eta oso gutxi iraun zuen gainera, 5-6 partidu besterik ez, arekin zer gertatu zen? Ni esplikatzen saiatu naiz eta esplikatzen saiatuko naiz berriro ere. Lehen esan dizut, Enrikerekin genuela kriston konexioa handia, eta horrek hori izan zen sekretua lehenengo mailara igotzeko bigarren mailan geundenean, genuela hori sendotasun bat, bera eta plantillak eta berak elkarrekin. Bere mezuan erabat sinisten genuen, eta berak konfiantza osoa zeukan gugan. Enrique Martin Coach. Bai, alde horretatik, ez dakit beste gauzetan, baina arlo horretan oso tipo abila eta ona izan da, Eta da. Eta orduan Caparrosekin gertatu zena, sok horretan, berak ez zuela Enrikek izan zuen gaitasun hori. Esan nahi dute, plantillarekin konektatzeko, fuerte eta irmoki konektatzeko gaitasun hori. Eta azkenean,
zuk ez baduzu entrenatzailearen mesua guztiz ongi jasotzen eta ikusten baduzu gainera ere berak ez duela bere jokalariengan hola konfiantza askorik, ez dago gauza handirik egiterik. Arekin esaten da harreman oso txarra omen zenutela eta ez zenutela dena ematen, ala izan zen edo zurrumurruak dira? A ber, bai eta ez, esan nahi dut, galetzen bai ea ohea egin genion edo entzun izan dena ez, hori esaten dizut erabat zetz, osea hori gezurra da. Jokalariek beti nahi dugu entrenatzaileak esaten diguna bete, baina ikusten genuen esaten zigun horrekin ez zela nahikoa. Eta gainera lehen esan dizuana klabea izan zen, gu ez gara inozoak, gu badakigu horrean daukagun liderrak bere gestuekin, bere mezuekin ez duela gugan konfiantza handirik, ez? Esan nahi dut, berarengatik izango balitz, abenduan ekarriko zituen 11 jokalari berri eta kenduko zituen 11, ez? Eta hori guk somatzen dugu, eta horregatik azkenean ez zuen funtzionatu horrek. Eta non somatzen zenuten bera konfiantzarik ez zuela? Entrenamenduetan somatzen zenuten edo gero partiduetan, bere estrategietan? Ez, batez ere entrenamentuetan, berak ez dakit nola esan, ariketak egiten zituenean, eta eskatzen zigunean zer egin, hau bestea, eta bueno, zenean ongi ateratzen, egiten zituen gesto, hola, kaskarrak, eta bueno, orokorrean, elkar bizitzan, egunerokotasun horretan somatzen da, ez gara inozoak eta somatzen dira gauza horiek. Horren ondoren, hirugarren entrenatzailea Petar Vasilevich jarri zen, zuen nagusi, ordura arte kirol entrenatzailea izan zena, Vasilevichekin hasiera batean behintzat suspertu egin zen taldea, baino gerora ziztu bizian itzali egin zen indar hori. Bai, kontutan hartu, Enrikerekin lehiatzen genuela, konpetitzen genuela, eta, hobedo okerrago, baina ari ginela, ez? Kaparros etorri zenean, izan zen erabateko jeitxialdia, ez? Errendimendu aldetik, eta batez ere, aurkari zuzenen kontra, puntu mordoa galdu genuen, kanpoan jokatu genuen Deportivo Español, Sporting, Leganés eta Granadan kontra, eta ez genuen lortu, ez? Puntuak aurrera ateratzea, eta behar genuen, taldeak behar zuen aldaketa bat. Taldeak konpetitu nahi zuen berriro, zeukan guztiarekin, eta Vasilevich etorri zen orduan. Gertatzen dena da, taldea suspertu zela, izan zituela 4-5 partido oso txukun, nik uste dut joko aldetik oso txukunak izan zela, baina momentu horretan behar izan genuen garaipentxo bat, morala sendotzeko eta ezen etorri orduan, hor etorri ziren berriro dudak dira oso txarrak futbolean, eta dudak izan genituen bai Kaparrosekin eta ere Vasilevichekin 4-5 partidoien ondoren garaipenik lortu gabe. Zalantza hori entrenamenduetan, hasi zen mamitzen, partiduetan? Bai, batez partidoetan ikusten genuelako egiten genuela euneko euna eta horrek ez zigula bermatzen garaipena, ez? Eta esaten genuen, ze gehiago egin behar dugu garaipen bat lortzeko. Ezin dugu gehiago egin, ematen ari gara daukagun guztia eta gehiago, eta orduan Vasilevich ere hasi zen entrenamentuetan sistema aldatzen, toke batzuk desberdinak egiten, eta alde horretatik jokalariei dudak ere sortarazi zizkigun, eta azkenean jokalari batek dudak edo zalantzak baldin baditu ezin du daukan guztia eta modu egokienean eman. Gau askotan aukera izan duzu lo egiteko edo kostatu zaizu lo hartzea denboraldi honetan? Bai, lo kontua ez da egunerokotasunean gaizki pasa dut, ez dute eskutatu behar. Buelta asko eman dizkiozu buruari? Bai, pentsani azkenean, Miguel Flañok ere eskiston ezustekoa izan zuen, belauna utzi zuen, bere eranaiak bezala, eta hola lesioek ere min handia egin digute orokorrean, eta alde horretatik lidergoan ni bakarrik gelditu naiz, eta nahiko bakarrik sentitu naiz urte osoan zehar, ni saiatu naiz mantentzen eta taldea eta egoera eta buelta ematen urte osoa eman dut horretan, energia asko gastatuaz, eta azkenan ikusi dut ez zegoela modurik, eta oso gaizki pasa dut zen responsabilitatea
handia hartzen dut niregan, autokritika handia egiten dut nire buruarengan ere, eta bueno, gogorra. Diskurso baikor bati eusten saiatu zara, ez dakit zenbateraino sinisten zenuen zuk zeuk indarrean zeneukan diskurso hori. Nik niregan konfiantza handia neukan eta transmititzen saiatu naiz, ez? Bueno, genituen armak esplotatu barra zirela mugaraino. Gertatzen dena da, arlo horretan edo lan horretan, azkenean albo kalteak ere jasan izan ditu dela. Ondira ekintza batzuk ez direnak igual ongi interpretatuak izan beste jende batzuengatik, eta horrek egin dit ere bereziki mina, zen nire nortasuna eta nire personalitatea izan da beti taldearen ongizatea eta martxa ona bermatzearena, eta alde horretatik egin ditut nik ekintza guztiak, eta azkenan esan dizuan bezala jasan ditut ere albokalteak eta kritikak nire ustez ez ditudanak merezi, eta horrek ere bereziki mina egin dit. Esan izan duzu, denboraldi honetan etzarela izan beti bezain zoriontsu. Bai, itzaltzen joaten zara pizkatez, zure alaitasun hori eta zure poz hori. Ni fuerten entorren, bigarren mailatik lehenengo mailara igota, kristona egin genuelako bai zaletuentzat eta bai Nafarroarentzat orokorrean, ez, eta klubarentzat, esan bezala, berriro ekonomikoki gauzak bide honetik eraman, ez, igoera horrekin. Eta fuerte nengoen, konfiantzakin, eroso, baina ikusten nuen jardunaldiak aurrera joan ala, gainetik pasatzen ditzaizkigula arerioak eta gogorra izan da. Oier Sanjurjok zelaian nola ikusi du bere burua denboraldi honetan? Nola aztertzen duzu zure jokatzeko manera? Bueno, lehen esan dizut ere, nik gogoan nituela lehenengo mailan jokanalia nintzela demostratzeko, eta alde horretatik nik uste dut izan dituela momentuak, urte osoan zehar, gehiena jolastu dut, eta alde horretatik oso pozik nago, ligako baloi gehien rekuperatu duen jokalaria izan naiz, eta horrek niri arrotasuna ematen dit, eta arro nago horrekin, ez da marka makala, eta batez ere, Enrique kaleratu arte, nik uste dut partida politak egin dituela, nahiko kompletoa, gero Kaparrosekin egia da taldeak kriston jeitxiera izan zuela rendimendu aldetik, eta nik ere, ez dute eskutatzen. Eta gero Basilevitzekin, izan ditut ere partido sonak, nire ustez, eta partido karseagoak, ez duena maila ona eman, baina orokorrean nik uste pozik nagoela nire urtearekin. Hala ere, estadistikak begiratuta, taldearen osasunaren gorritxoen estadistikak begiratuta, harrigarriena da, 80 goletik gora jaso duzuela. 85 goletik gora. Hori ikaragarria da, hor dago jetxiera den gakoa. Bai, argi dago, ez da, ezin da hori eskutatu. Non zegoen defensa, gorritxoen defensa? Bueno, gorritxoen defensa... Zulo handi bat zegoen hor. Zulo handia, partxeatu zibili gara urte osan zehar ere, lesioak zirela eta Miguel Flaño jokozkanpo geratu da, Javier Flaño baitare, Tano baitare, Digar, erdilariak nik uste dut ere ekilibrio handi ematen ziola taldeari, eta ez dugula hola zelai erdi sendo bat izan urte osoan zehar. Nik zentral moduan jokatu behar izan dut, Steven ibilida azken partidetan ere jokatzen, mutikoak badauka nik uste dut itxura maila ona daukala, baina Fuentes ere ibilida zentral moduan, ez dakit, beti partxeak erabiltzen eta horrela zaila da. Nahi bauzu, estadiotik aterako gara, auzitegietatik ere hainbat albiste txarri iritsi dira, eta horrek ere gora berak ekartzen ditu taldearentzat, seguru zuzendaritzaren ustezko azpijokoak bolo-bolo izan dira ere, zenbateraino dauka horrek eragina aldagelan? Pentsa, nik uste eta urten ez dela, ez dakit esan nola esan, hainbesterako izan. Egoera okerragoak izan dira dudari gabe, horreko urteetan notizia txarragoak eta gauzak kakaztuagoa, eta urten, alde horretatik, ez da gogorra izan alde horretatik, naiz eta, notizia txarrak ere izan diren, baina... Hauteskundeak etorriko dira, eta horrere zuzendaritzan aldaketa etor daiteke, eta berdeguneari dagokionez, aldaketak ere ikusten dituzu aurreratu daitezke taldean,
Jokalari asko joango dira, jokalari asko igoko dira beheko taldeetatik, zein da zure ikuspegia? Zera, orain badakizuenez, badirudi kirol zuzendari berria etortzear dagoela, ez? Berarekin hasi barko gara hitz egiten denok, ze ideia daukan, ze perfil edo motako jokalariak nahi dituen, arrobiari so egin behar dion edo ez, esan nahi dut, aurten kontratua daukagunen artean zeinekin kontatzen duen edo zeinekin ez, orduan gauza asko daude jokoan, hilabete honetan argituko direnak, eta alde horretatik orain, oporretan, baina hori, pendiente ere, alde horretatik zer gertatuko den. Bueno, zuk zeu kapitain bezala, Gorritxoen kapitain bezala, jarrituko duzu, seguru? Hori da nire asmoa, azkenean, hemen Osasunak niri dena eman dit, hori ez dut eskutatu behar ere, oso eskertua nago Osasunarekin, ez eta, urte gogorrak, momentu gogorrak, baita ere kriston politak eta ikaragarri honak bizi izan ditut. Hau da, azkenean horrek jorratu nahu ni ere, ez? Momentu zaila, momentu onak, denetik bizi izan dut eta horregatik pozik nago ere. Eta nire asmoa hori da, hemen jarraitzearena, hemen izen bat egitearena, badakit ere, azkenean hainbeste urte manda, jendea aspertzen dela ere, hori normala da, oroitzen ez Berritxarraken abesti batek esaten duen bezala, mundu guztiarekin ongi gelditzea zinezkoa dela konturatuko zara, ez? Alde horretatik ere kontziente naiz, baina nik uste dut baduela asko emateko Osasunari eta hemen jarraitu nahi nuke. Hurrengo demoraldiei begira, ezta? Zer egin behar du Osasunak, benetako proiektu sendo bat sustraitzeko, ezinbestekoa lehenik eta bin izango da entrenatzailearekin asmatzea, 3 joan baitira. Bai, hori da. Nik esaten dut orain egoera oso polita da, baina baita ere responsabilidade handikoa, ez? Horregatik hauteskundeak urrian izatearen hori ez dut hori guztiz ongi ulertzen, zen nik uste dut hasi behar direla lan egiten gaurtik hasita, ez? Orduan, urrian hauteskundetan beste kandidatura bat hautatzen bada, horiek jaso behar dute orain erabakitzen denaren ondorioak, ez? Esan nahi dut. Baina alde horretatik orain espero dut gai izatea, erabakiak hartu behar dituztenak gai izatea kirol zuzendari egokia aukeratzen, eta baita entrenatzaile egokia aukeratzen, zen guk nahi duguna, jokalariak nahi duguna da gauzak ongi egiten hastea berriro, ez? Ilusioa eta azkenean inguru sendo bat sortzeko. Bigarren mailan gaudela, urrengo urtean, urrengo denboraldian, helburua zein? Lehenengo mailara igotzea ziztu bizian? Nik ez nuke hori helburutzat jarriko. Nik jarriko nuke helburua, bai, azkenean zergaitik ez, lehenengo mailara igo nahi dugula, bai, baina kontziente izanik eta jakinda, gainera iragan hurbila daukagu gogoan, ez? Zein zaila den bigarren mailan lehiatzea eta aritzea, zeinen ongi egin behar diren gauzak egunetik egunera eta partidotik partidora gauza politak egin nahi baditugu, eta hori ez dela bat erreza, eta horrek lan handia behar duela atzetik. Hemendik aurrera garrantzitsuena epe motzera behintzat Lizarran festa txikiak dituzuela aste honetan. Bai, gustora, gogoak ere pizkat lagunekin egotekoa eta pizkat deskonektatzekoa azken finean. Ez baita erreza zuentzat, ezta? Asteburu guztietan kanpoan edo lanean, hemen jolasten, entrenamenduak. Bueno, bai, azkenean hori da futbolariak edo futbola daukana, ez? Eta horrekin bizi behar dugu eta pozik egiten dugunarekin, eta gainera, beti egoten da denbora ere disfrutatzeko eta urtean zehar lagunekin egoteko. Oier Sanjurjo, Osasunako kapitaina, plazera izan da gurekin hitz egitea gaur ere. Aio eta ongi izan. Eskerrik asko zuei, agur.